Good Boys hasi zen orain dela 7 urte edo Legutioko herrian, Ibai nire naia bateria jotzen, Jon gitarra, eta ni basoa jotzen eta abesten. Eta hori, eraman genuen dinamika hori talde bat sortzeko eta kontzertuak emateko. Eta hori, pasata igual 2 urte edo eman genuen Legution gure lehen kontzertua, Legutioko gaztegunean, eta hori. Eta gero hasi ginen ja en plan lokala hartzen, eta ja dana prestatuta ondo taldearekin segitzeko. Bueno, eta lehenengo kontzertuarekin konparatuta, orain dala hostia, kontzertuetan adinetako jende guztia dago, eta igual lehenengo kontzertuan izan zen, en plan, Good Boys lehenengo kontzertua Legutio, no seke, eta jende guztia, baina en plan, herriarenak ziren, ziren en plan beste herrietatik, eta orain igual, azken kontzertuetan bezala, kriston giroa dago, jende txaugari eta herri guztietatik etortzen dira kontzertuak ikustera eta hola. Lehenko hasi esan duen bezala goiza, egin ningu hirurok, eta grabatu genuen maketa bat, 2007ko udan, eta hori, hasi ginen ningu hirurok, eta ikusi genuen izena hartzen ari ginela, erabaki genuen igual formazio aldaketa bat egitea, eta goiza utzi zuen basua, eta hasi zen ja besten, eta hartu genuen gure lagunik onena basua jotzeko, baina azkenan konturatu ginen 2 urte barru kristolako ituta egin zigula, ze joan ginen estudioera, diska berri hau, berriro grabatzera, eta hori egin zigun kriston putada, eta azkenean botatzea erabaki gendu, eta Josu eta Mikel hartu genuen, Josu zujo lan genuen, eta Mikel eta diska botatzea. Lehenengo maketa grabatu genuenan, en plan herrikoia izan zen, lokal baten, dana monitore berbera sartuta, eta gero ja adostatu genuen en plan dirua lortzerakoan, estudio batera jutera, eta jun ginen, nola zen, Alex, tipoa grabatu genuen, eta hori, eta kriston soinua eta oso pozik irten ginen. Diskan 12 abesti sortuta dago, eta denetari daukagu, gazteki daukagu gure anai presoentzako, eginiko abesti akustiko bat, nire arreba grabatu zuena, ahotsa jarri zuena, eta daukagu Nafarroako gudarien omenez duela urte bat 5 urte bete zirela. Gero baita daukagu Legutioko gudarientzako, 1997, eta gero hori diskak duen izena esaten duen esan jugamos bezala, azkenean erabaki genuen izen hori izatea, ez dakit, esateko jendeari hemen gaudela, naiz eta kritikak asko jasan, hemen daudela, eta urteak pasa hala, hemen jarriko dugula, eta horregatik. Eta gure diska erosi nahi baduzue, estretu behar web horrian edo gure kontzertuetan eros dezakezuek, gamisetak, sudaderak eta diskak. Horrengoz, hainbat kontzertu ja konturatuta dauzkagu, adibidez Otsaiak bat Legution, San Blaseko jaietan, gero Otsaiak 22, Ponferradan. Martxoan 15ean Leonen, eta gero 22an Iparralden, eta gero ja Facebooken eta Twitterren ja jarriko ditugu kartelak eta orduak eta hori.